goazen. A ver. Ah, Ay, ¿está aquí? Igual te había guardado. Kontzertutxo bat jotzera, seguruago litzake hau amets bat izatea.
baixa, baixa. Sarritan lotu izan zaitetzarela hemengoa, urtaroro desiratzen duen ez zure ondoa. Behartean zuganako maitasun sugar sendoa, loturetatik iesi zure begietan doa. Hartu kamara Gosta 360 ahorita. Iya, gosta. Regatu licencia nahi du bai. Irekitzeko behar baita dorea, zaizanik aurkitzea, sasi artean lorea, munduan zu aurkitzea, ez da izan lan hobea. Doinu bihurturik nizurekin oroitzean, naiz eta dena ezin den erranain kantu motzean, gogoan izan zaudela neska hauen bihotzean, eguzkia itxasoan itzaltzen den bakoitzean. Aparezca jantza! Ой, це що? Яка нема? Emanarinya air sama.
aire. Venga, ánimo. Vamos, pareja, venga, ánimo. Ánimo, Nicote. Sigue, sigue. Oi, tesourinha, Ánimo, Ne. Yemena gorra alta. Ánimo, equipo. Vamos, Ibai, venga, cámara ustedes. Alta viñarema. Venga, ánimo, ahora se me carga. Ánimo, ánimo. Venga, ánimo. Apa, Nicote. Ongi, ikusten ongi. ¡Preso agachero! Apa, Ne. Venga, ánimo. ¡Ey! Venga, venga, venga. Vamos,
Venga, ánimo, bikote. Venga, ánimo. Eman itxaso eman. Segi. Venga, ánimo. Ya sabetela. Venga, ánimo. Ánimo, bikote, ya gaudela. Estás Wilson ya. Venga, Ibai. Ánimo. Oinari jaitsi. Ánimo, pareja. Pero seguro. Muy bien, venga. Allá, venga, un gato. Oinari jaitsi. Bueno, eta hemen erratzoko bestetan, Pakitakin gaude. Bera, bastan sopak egiteko ardura hartzen du. Pakita, ardura zenbat urtetatik egiten duzu lan hau? Pues egin ditugu, hau laugarnaldi, arte urtean egon gara konfinamenpen 2 urte ingabe, hau dugu laugarnaldien egiten dutela. Eta, elaborazioa dagokionez, zaila da bastan sopa batzuk egitea? Ez. Balime duzu gauza honak, onak egiten dire. Ardi ona balime da, bastan sopak onak egiten dire, Eta nola izaten da pixetola, nola egiten da? Pues patzen dugu eltziotan ure, sasten dugu berdurek, porruek eta gidenak, sasten dugu ardikie, eta uzten dugu erostera igual 3 ordu. 3 ordu inburuen egiten dugu pasatu dena, eta orden egiten dugu pastu bertze eltzera. Eta hori patzen dugu berriz bere gauzakin. Ematen dugu gatzak eta behartuen gauzak ematen dugu gorri. Eta ja, hoixe dauke, bere misterio guztia daukena. Listo jateko. Listo jateko, orain dago presta jateko, a ber. Eta hemen ikusi dugu, komedorian, badira nitz plater, zenbat jende hori ikusten duzu etorri dela? 150 bat olaxen dago prestatu gauzak. Eta beti biltzen da horren mertzeko jende pile, hola? Bai, gu hasiz geroz bai, aitzinen ez dakit, nik Espainitzen agertzen hemen ez dakit. Baina gu hasiz geroz bai. Eta zuek hemen egiten duzu erratzuko bestetan bakarrik? Bai, erratzuko bestetan bakarrik herriko egiten dugu, Ikusten duguen, bastan inguruen herri haunitzetan egiten dira bastan sopak. Horren ze herri bakoitzan igual, bakoitzak beren gauz egiten duzte? Pentsatzen dut herri bakoitzak bere lekuko itentuela, bakoitzak bere lekuan itentuztela, gehienek azteko bai. Eta hemen leku ere bai, leku politen gaude, herriko ostatua ez? Bai, leku ondia bat dugu. Polit ez dakit, baina leku ondia bat dugu. Bai izate zaiatzen bereskuratzen ez, eta utilidade bat ematen. Bai, hain dire gauzeko ongipatzen, urtetik urtera gehiago batu gauzak, eta ez dago gaizki. Ederki pasa, seguro zopak badute arrazpinta ona eta ibiliko gara. Bai, gozeaken onak izin dire, gozea balekartzen badute, bestan ez dakit. Bale, ongi. Mila esker, Pakita. Zuri, mila esker, aio. Eta bertan Iñaki Sazberro dugu, Eratzu herriko alkatea. Zer moduz Iñaki? Ongi marko dugu, orain bestaz mentan, ongi ez? Ego marko dugu. Lehenbiziko gunean egon gara grabatzen, goizetan aurrendako eta jolasak, atxaldean izpediko igoera, kusuna giro nahiko polite, Bai, gaur lehenbizko egune izentan, ni uste jendea gogotxo esten dugun bestak, eta gero igual, denborakin, igual apaltzen garen pixket, baina lehenbizko egune izaten da ni uste potentena edo.
Herria, nabaritzen zinera, herria gogotsu dagoela, bestak izeteko? Bai, gehien bat gazte edo adin betetik goiti direnen artean bai nabaritzen da, ez? Bueno, azkeneko urtetako bestak ere igual izan dire arraro xamarrak, ez? Galden urtean ja normal izan zen, bueno, urtengoan ni uste gogotsu dago jende, bai. Orain gainetik eranta, egitaragoai dagokionez, zer dugu? Bueno, pues gaur izpegiko egoera eta gero, badugu afarie, ez? Bastan zopak, edo herriko zopak, eta gero, bueno, gero bier San Pedro gune, orden goizian badire aurren dantzak eta plazan, gero atxaldean ere bai, bueno, badago mus txapelketa bat, badago marietxik ere badaude, orden bier da egun herriko egun potoloa bezala, ez? Gero hortzilean pilotaren eguna dugu, orden, bueno, pues, atxaldean zenbait pilota partida izanen dire Etxelebert pilota lekuen, eta gero azken egune, bueno, pues, ohitura den bezala zikiroakin akitzen da, eta, bueno, zikiro aintzinetik ere bai, goizean ere bai izan dire pilota partida, baina hori herrikoiak Gorostapoloko frontonen edo Gorostapoloko plaza. Hemen ikusi dugu lagun talde bat Pakitaren eskutik ere bai, bastan zopak egiten, herriko ostatuan egiten duzu, ez? Poliki izate bereskuratzen? Bai, badire ja nik uste 4 edo 5 urte hasi zirela herrikoz bastan zopak egiten, ez? Bueno, herriko jendeak antolatu. Lehen izaten zen, bueno, igual herriko zenbait jatetxetan, baina azkeneko 4-5 urtetan, bueno, gazteak edo pixket bultzatute eta, bueno, ikusite jendea prestagola prestatzeko, Pakita hoien barne, bueno, hasi zen plazan iten bastan zopak, bueno, orain gazte batzu ere hasi gara pixket bastan zopa horiek nola iten diren ikesten edo ikesi nahian, eta, bueno, Pakita dugu pixket erakusten dakune, eta gure asmoa da, bueno, benpin ohitura hori, bastan zopetako ohituroi mantentzia, eta, bueno, zenbait bedere gogotsu gaude ikesteko, eta gero ere, bueno, hemen digoiti ere bai, segitzeko, urtero bastan zopak iten. Orain batzi zure kargua, alkate kargua alde batera utzita, ze, bai, madugu besta pixket egun hauetan? Dudik gabe, gaur bastan zopak behin emanta gero, ja lasaitiko gara, eta orden gaur pentsatzen dut, besta pixkitinen dugula, eta gero dudik gabe, bier San Pedro gune, familia artean ere bai bazkarinen dugu, eta gero ja goxuan, baina bestaiteko gogoz gaude, alkate ere bai. Bueno, nire esker honintz eta erdi pasa. Bale, esker mile zuei. Batzatarte.